Bale, hasi gobea. Egun hon, denai, eskerrik asko etortzeagatik, hemen zaudetenai, eta, bueno, pantalla mestaldetik jarraitzen aizeatenai. Gaur bi liburu aurkeztuko ditugu hemen, bata bestean segidan, eta ez da bi liburu aurkeztia tokatu zaigulako edo pilatu zaizkigulako, baizik eta apropos elkarrekin aurkeztia ikusten genulako egoki, bi liburu hauen artean ikusten dugulako, ez? Holako lotura bat, eta baita ere argitaletxeen helburuekin edo lan egiteko moduekin baita ere, horrelako hiruki moduko bat edo nahiko garbi ikusi genuen. Eta nahiz eta liburuak gaien artean hain desberdinak izan, hasteko bat ipuin bat edo poema, ez? Album ilustratu bihurtutako poema bat dela esan daitekelako, eta bestia aldiz entxegu bat, ez? Entxegu grafiko bat. Oso desberdinak ematen dute, bino aldi berean irakurketaz eta idazketaz hitz egiten dutenez, hortxe lotura garbi bat, ez? Alde batetik, eta bestetik, zuek ere sortzaile bezala, iruditzen zaigulako, ez dakit bide antzekotatik, ez? Zabiltzatela, bai idazle bezala lanian, baita ere beste aldian, edo aurrekin, gaztiekin eta aurrez aurreko saiotan, ibilbide luze badakazute bilek. Iruditzen zitzaigun politia zela, gaur bi liburuak elkarrekin aurkeztia, zue bilek ere gaur gurekin hemen egotia elkarrekin, guretzako ere etzeatelako edozein, eta, sarrera txoi nahi nun, liburu bakoitza bere aldetik aurkezten hasi aurretik. Orduan, zue ere, Jolanda eta Pello, liburuko idazlia, Aitziber Alonso ilustratzaileak batea, eta Jolanda Memoria Berriak liburuan sortzaile bezala, eskerrik asko bilei etortzeagatik, eta hasingo gea. Liburua, lehenengo liburua, eta Pello Añorga, gaur hemen, Aitziber falta zaigu, Pello Oiartzbarra da, gu bezala, argitaletxeko kideak bezala, irakasle izana, edo igual oraindik irakasle, esan beharko dugu. Idazle, ipuin kontalari, kulturzale, kultureragile, nik uste hortan bat iten dutela bai Jolandak eta bai Pellok, bagabiltza, ez? Leku askotan topo iten dugu eta hori seinale izaten da, ez? Hor bagabiltzala, kultura sortzen edo mugitzen nahi den lekutan, eta etorri zinean gure gana, ze kasu honetan hala izan zen, ideia batekin, liburua izeneko liburu bat, jabazen zerbait beresia, ez, hasieratik. Eta orduan, gero, egia da, liburua bezala berria, bino liburua hasieratik irudikatu genuen proiektu zabalago baten parte bezala, edo abia puntu bezala, eta orduan, gaur gatoz aurkeztea, gukin nahi genuen bideoi bukatu dugulako, eta liburua bakarrik ez, proiektua bea edo prozesua aurkeztu nahi genulako. Baina hasiko gea liburutik. Eta Pello, zer da liburua? Zer da liburua? Zer da liburua, zergatik orain? Zer da liburua? Edozein liburu hartzen dugula, zer egiten dugu? Zabaldu. Eta zabaltzerakoan, badirudi liburuak egoak dituela. Egaldatu daitekela. Idatzi nuenean, nork hitz egingo du. Narratzailea nor izango da. Idazlea eta esan liburuak hitz egin behar dula. Kasu honetan, liburua mintzo da. Eta liburuak hala dio. Egoak zabaldu, eta hitz egiten dut eta kontatu. Zoritxarrez, nik egoa itxia edukitzen dut eta hitza preso. Mutu hitzalean. Eta orduan, egoten nahi zai, pazientzia lagun. Itxaroten, nor hurbilduko zait, nork zabalduko dizkit egoak. Talako batean, pazientzia lagun, itxaroten, lagun bat hurbiltzen zait. Niretzat lagun kutxuna da.
Aizue, badakizute zein den lagun kutxun hau? Badakizute? Irakurlea. Irakurleak zer egiten du? Zabaltzen bitegoa eta hasten da irakurtzen. Eta orduan hitzak askatzen dizkit irakurriz. Eta orduan hasten da bidaia. Hemen duzute Aitziberrek egindako marrazkia hasten da bidaiatzen, gure bidaia hasten da. Eta orduan, espaziontan denboran barrena, joaten gera. Eta erak guztietako munduak ezagutzen dugu. Mundu batzuk dira txiki-txikiak, beste batzuk handiak, batzuk ezagunak, beste batzuk ez ezagunak. Batzuk dira oso isilak. Elurra bezain, elur maluta bezain isilak. Eta beste batzuk dira garratzak, mikatzak, handiak, txikiak, beltzak, eta estilak. Eta joaten gera, urpekaria bezala, gure ondora, barrura. Eta hor, gure ondoan, atxekin ondoan, gure emozioekin topo egiten dugu, eta sentimentuak, eta gauza berriak aurkitzen ditugu. Eta sentimentuak, eta lilura, eta misterioa, eta sorpresa, eta ariketa berriro ere, irakurlea irakurdi ondorenean eta lilura sortu ondorenean egoak itxiak geratzen zaizkidan. Eta horregatik galdetzen dut, aizue, mesedez, hemenago bakarrik, nork zabalduko dizkit egoak? Mesedez, nork zabalduko dizkit? Zu zabalduko diazu. Bueno, horrela bukatzen da, baina azkeneko orrialdea dator, orrialde zuria, eta hor bokadilo bat, dago, interpretatu dezakezuten nahi zuten bezala. Bueno, hor utziko dut, baina zuk izan nahi duzu nire irakurle? Nire lagun kutxun izan nahi duzu? Mesedez, behar zaitut, ze nire hitza preso daukat, itzalean dago. Zabalduko diazu eta argira eramango. Please, mesedez, arren. Bai, bueno, ja ipuina kontatu diguzu, edo pixkat ideia behintzate zein den argi geratzen da. Hitz horiek metafora dira. Zen mundu isi horiek zer diren, txikiak, handiak, arratzak, hor bakoitzak edo irudikatu lezake, edo irakurle bakoitzak. Hor, kazetariek badakizu, hor, sailkatzeko edo behar bat edo izaten da, eta poema da, ipuina da, nik bazpare zer erantzun jakiteko ere. Bai, poema izan diteke, kontakizuk, bai. Bueno, orde kafe bat hartzen da, nazun da, bueno, dena nahi dugu, hau, koordenada zehatza. Bueno. Hola, xortziko dugu. Bai, xortziko dugu. Bidaia bat aipatuzu, eta guri hasieratik ala komentatu zen dugun, ez? Irakurliak iten duen bidaia batetik, noa eramaten gaitun, ez? Ze bidai mota egin daitezken irakurlegean hortatik, irakurtzen dugun aldiro, bino baita ere liburuak beak, ez dut esango igual tresna bezala, ze, bueno, liburua bea da gozagarri eta ez da helburu nagusia tresna bat izatea, ez? Igual Jolandanak gehiago ala dela esan daiteken bezala, bino honek bazun hasieratik, ez? Baita ere, bueno, liburuak beak, bitartekari baten laguntzaz, zen ikuste bi liburuak diala bitartekari baten bidez iristen bazaizkile aurreta gaztiei, zuku gehiago ateatzeko modukoak. Bino bagen gogoa, ez? Gero liburuak aurran gana jun eta probatu eta ikusi eta hor, behaiek ere noa bidaiatu izan duten, liburuei esker edo liburuekin, eta horregatikan, liburua dugu argitaratua, bino baita ere bide posible asko ikusten genizkion, ez? Eta zuke hasieratik bazen ditun buruan. Bai, abia puntu izan diteke, auskalo, hor dago, eta nik hau
urte asko egin ditut, bai Mondragon Unibertsitatean edo Altzaurrekin, eta Jolandakin, eta, bueno, Juan Cruz ere hemen dagoela, hainbat gauza egin izan ditugu, zeak, Ni gogatzena hitzaldi askotan, esaten dut eta berriro errepikatuko dut. Liburua. Sustraia zer da, liburua da, liber, liber. Eta liber oso Molinerren irakurreta zen, honek lako. Liber ditu, bueno, zeak, esan nahi asko ukilezak egin, bat ez bi markatuko ditut, bada liber. Liberrek eramaten baitu, zea batea. Hau, zerbait organikoa da, gorputz bat, zenekin egin dago. Zugaitzaren azalarekin, liberrek baduka, zeabi, esan nahi hori. Libururen azala, hori esan nahi du, liber. Hau, egia da, ze horrekin egin dago, eramaten baitu zugaitza hortara. Baina, baita dago da aldera bat, eta zer da, libertatea. Horregatik idatzi nuen da. Liber, hitzak preso, nork askatuko dizkit, zeak. Eta justu, zekertezen da aur txikiekin. Ja 10 urteko batek, behak autonomoan irakur lezake, baina txikitan. Behar dugu heldu bat, por bitartekari lanak egingo ditu. Zer egin behar du? Liburuak emozionatu lezan, zegin behar du. Egoak zabaldu eta partekatu da, kontatu. Orduan, liburu hasiko da, hitz egiten eta kontatzen. Eta emozionatzen denean, aurra nahiko du hortan. Orduan, kaso honetan, ni batez eta zuekin egon nintzanean, aurrek irakurrezak, baina batez ere, gurasoak hartu dezatela, zabaldu egoak eta partekatu, begira, guazen, bidaiatzea, guazen, ezeak. Kaso honetan ezitzaileak guraso, dozen heldu, eta nik uste liburu oso ondo funtzionatu lezakela eta funtzionatzen du hortan, partekatzen dutenean elkarrekin, eta justu azkeneko horreialdean ere, gonbite egiten zaie, zerbait hor idazteko, zerbait egiteko, hortikan aurrera, horretikan komentatu genuen, honek, abia puntu bezala izan ditezke gauza askotako, eta prozeso bat izan diteke. Ez da gaina gai baten inguruan edo, gaur egun modan dauden, liburu, gai bat lantzeko edo hortaz hitz egiteko, nik uste badela, oinarriz, liburua hasten da hitz egiten, eta irakurketaz behaz, irakurtzaretasunaz, gure sentipenez, irakurliak zer sentitzen duen, noa bidaiatzen duen, hortaz hitz egiteko aukera ematen du, guk praktikan jarri nahi izan genuen, eta, pixkat igual labur, jakiteko, nola izan den Oiartzunen induguna, lehenengo saio mordoxka bat ingen dituen LH bigarren mailako Oiartzungo aurrekin, herriko bi ikastetxetan, udal liburutegiko irakurle taldeko saiotan, eta, behaiekin, liburua edo hitz egin ondoren eskatu genien edo proposatu genien behaiek noa bidaiatu izan duten edo noa bidaiatu nahiko luketen hoixe marrazkia, hoi marrazteko eskatu genien eta jaso genituen marrazki asko, hoi alde batetik eta esan genien marrazki horiek erabiliko genitulak gero liburu honekin lotuta edo liburu honetatik abiatuta sortuko genuen kantuan. Eta orduan jarri genuen martxan kantua behare eta aur filosofiako saiotan, kasu honetan LH bost eta 6ekin egiten ditugu aur filosofia saioak Oiartzunen, eta saio batian landu genuen liburua eta gaztiek behaiek sortu zituzten, hasieran esaldi solte batzuk zian, gero ja pixkat lotu eta ingen dituen, Malen Etxebeste herriko sortzaile gazte oso interesgarri batek lagunduta, letra bat osatu genuen, pasa genien Astelen Goizak izeneko Oiartzungo musika taldekuei, eta haiek sortu dute kantu bat. Gero Gorka Lezotiri esker eta Lezoti estudioan grabatu genuen gaztiek beak ere parte hartu zuten, eta emaitza edo gaur nahi genizuen baita ere erakutsi.
Eta izan dadin, ezakit, pizgarri, inspiragarri, edo, bueno, beste mila gauza, mila modutara egin daitezke, baina, bueno, guk bidea hau dugu eta hau behintzat nahi genuen gaur hemen erakutsi. Ez dakit horren aurretik zerbait edo igual kanta ikusi eta gero ixten dugu. Altxorra handi bat hori bizitzea.
Irakurle kutxuna. Nik hegoak zabaltzeko zu behar zaitut. Zuk irakurtzen nauzunean naizelako. Zuk irakurtzen nauzunean elkarrekin garelako. Vale. Bai, hemen, hor marrazki dira aurrek irakurri ondorenean, behaiek, marrazki desente ziren. Bai, arrazki asko zauden, ez daude denak. Bueno, hor azkenean bideoa iteko aukeratu zialako batzuk. Eta hoxe da... Eta jo gazteekin dute bere oihartzun hortikan behien aldarrikapena egin dute. Letra dator liburuan oinarrituta aur filosofia saio bat eta hor ateratako hausnarketekin edo, gero ja hoi hitzetara pasata, ez? Orduan, berriz eskerrak eman nahi dizkiogu bai Malenei, gaztiekin laguntziagatik, gaztiei behaiei, LHBiko aurrei, Lezoti estudioko Gorka Lezotiri, Astelen Goizak taldeko musikariei, eta nik uste horrekin zuk Peiore bidaiatuko zenun literaturari esker edo. Bidazteko, noski eskertua sentitzen izelako, liburuari eta liburuei, bidaiatu, oso urrutira, Peter Pan bezala betiko, sekulan betiko lurralde hortara, oso urrutia, uartea, sekulan betiko hortara, baina baitare oso gertura. Euskeraz hitz zoragarria dugu eta ondoan, H-i gabe eta H-ekin ondoan, ondora. Eta hor ondora hortakuteko, emozioa, sentimentuak, liburu izan da, ispilu oso ona. Bi gauzera, proiektatzeko, mamu guztiak, baina baitare, ispilu gardenan. Izaki guztiak diren bezala islatzeko. Eta hor baten izun hortasuna, identitatea, hain urrun eta hain gertu. Ze hortan abentura. Lagun zoragarri izan da. Horregatik lagun kutxuna, nork izango da? Ni izan naiz lagun kutxunetako bat. Noski hau izan behar duzu. Eta barrura itarako ban, hemen Aiziberrek oso ondo plasmatu du zer egiten dugu. Urpekaria bezala osartu, geruzo, barruko geruzo horietan. Eta zenbait eta barrurago joan, orduan kanpoago, zabe. Barrua biziko kontek zera, barrua kantzera kanpoa. Bueno, hor gaude. Horta eskertua noa sentitzen izan, Eta gure bai, eskerrik asko, Pello, eta lehen aipatuzu, bukaeran horri alde huts bat zehola, pixkat lotura egiten duna Jolandan proposamenakin, edo idazketara ere, gonbidapen bat izan. Eta hemen, nik honean izan gela batian, eta irakaslekin hitz egin, eta egia, nik azkeneko, eta zer, batek, aur batek, gilean talde osoak, edo gurasoiek inzakete. Bueno, nik ere izan nahi dut lagun kutxuna, ez zu bakarrik. Eider, 6 urteko, eider. Gure bai, gurasoen izenak, zuena, eta argazkia jarri izateke, edo, abia puntu izan daiteke bila gauza egiteko. Eta azkeneko, hola da, azkeneko pixkat. Hor uzten da. Hola bukatuko dugu, hauxe izan da oain arte liburua, eta hemendik aurrera izan da dira irakurliek nahi dutena. Eskerrik asko.